Kaixo, Karmele. Apa. Kaixo, Zaldeon. Arratsaldeon ongi etorri. Karmele, zu ere Azpeitian izan zinen atzo? Bai. Bai, eta zer moduz, ongi joan zen zure ere? Bai, Gustora? Bai, oso esperientzia polita. Hilabete batzuz prestatzen ari ginen ekitaldi hori ez, ba, ja bizitzeko gogoakin, ja ilusioakin, ja urduri ginen denak, eta jazta. Bai. Karmele, zer da zuretzat dinagu kolektiboa? Ba, ni aurtengo urtean sartu nintzen, lehen urteko Gabonetan, eta niretzako izan da, nik bizitzen ari nintzen bakardade hori ez, sortzaile bakoitzak azkenean gure tailerretik lan egiten dugu, azoketan daukagu jendearekiko feedback hori, baina sortzaileen behar hori ez, azkenean deno dauzkagu bildur berdinak, eta izan da, elkarte bat edo kolektibo bat non seguru sentitu garen gure nahiak espresatu ditugun, gure ilusioak, eta azkenen bain dugu elkarlan potente bat, ez? Bai. Eta pasatako urtebete, ez dakit, txatxu honen ondoren, garrantzitsua izango zen zuentzat atzo denak elkarrekin espazio bat konpartitza, ezta? Bai, eta beharrezkoa zen. Ze askotan, sortzailei aurten gertatu zaigu, bakoitzak bere sare sozialetan ez, lehen esaten genuen bakarrik zauden momentu hortan, nahi geroa ja plazaratu, jendearekin egon, kontaktu hori, goxotasun hori jaso, eta jendea portatu zen. Osea, jendeare bai feedback hori asko jaso genuen, ez? Ze goxo, ze zaindua zegoen dana, bai sortzaileen aldetik eta baita bertaratu zen jendea. Karmele, aipatu duzu, denek dituzuela kezka berdintsuak, bakardadea aipatu duzu, zer gehiago? Zer kezkatzen zaituztete zuek? Azkenean askok beste lan bat izan dute, edo ja salto ematen ari dira sortzaile munduan, eta autonomo izatea ez da erresa ez, baina emakumea sortzailea eta lan guzti horrek dakarrena nahiko zaila da hasierako lehenengo pausuak. Eta, bai, gehien bat hori, bildurrak ez, ontaz bizi nahi dugu, sortzea gustatzen zaigu eta maitatzen dugu, baina askotan bidea ez da erreza izaten. Eta zuk atzoko Azpeitiko azokan zer jarri zenuen salgai? Hemen baitu maian gauzatxo batzu? Nik egiten... Erakutsi, zer da, tira. Zer da hemen zure? Nik egiten ditut osagarriak, buruan daukatena ere bai turbanteak. Eta buruko jal hori ere bai? Bai, hori da. Bai, nik egiten ditut egunerokotasunean, adibidez, aurpegia garbitzeko toiatxo berrerabilgarriak, eta, saiatzen naiz, oihalari beste buelta bat ematen, eta egunerokotasunean erabiliko ditugun gauzak berrerabilgarriak izaten. Bai. Berrerabilgarriak aipatu duzu, hori nunbait ikasi ingo zenuen? Bai. Hori guk ez dakigu, adibidez? Oraindik ez? Ez. Nik oindala 10 urte moda munduan sartu nintzen, eta azkenean moda azkarraren mundu horretan sartu nintzen, ez da? Eta ikusi nuen hori etzela niretzako bidea, edo ez zitzaidan gustatzen horrela bizitzea, eta orain dela 4-5 urte Madrilera joan nintzen praktika batzuk egitera, moda jasangarriaren inguruko alorrean, eta ikusi nuen beste bizitzeko era bat zegoela, beste lan egiteko era bat, eta hori sortzaileak mimatzeko kutsu hori ez. Eta orduan nire proiektuarekin Madrilen hasi nintzen, eta pixkanaka azoka ezberdinetan egon naiz, eta ari naiz estudioa sortu genuen. Cool estudioa. Bai, hori da. Cool estudioa, Lasarten dago, ez da? Bai, Lasarten dago. Ama eta biok egoten zarete? Bai, ama eta biok egoten gara, bai. Eta azkenean hori, ikusi dugu lehen urteko Gabonetatik ona jendeari dela pausu hori ematen, ez? Azkenean bertako produktua, kosmetika alorrera jo du, egunerokotasuneko produktuak aldatzen ari da pixkanaka hori dana. Zuk amaren gandik jaso zenuen zure gogo hau? Esan dezagun sortzaile gogo hau edo zure gauzak sortzeko? Familian ez daukat, sortzaile, sortutako jenderik ez daukat, baina bai egia da azkenean amarekin sortu dudala hau, ez? Nik ikasketak bai egin dela eta azkenean espazio amarekin konpartitzen dut, amari ere irakatsi egin diot nik makinarekin josten, eta bion proiektua bideratzen ari da bai.